Kaixo, ongietorria, ekuazio arrazionalak zatiki algebraikoak dituztenak dira. Hemen dago, zatiki algebraiko bat eta hemen beste bat. Zesan edu, ekuazio hauek dutela behan, izendatzailean, isaren bat. Eta hauetarako bi ohar gogoratu behar ditugu. Batetik, MKT aurkitu behar dugula, erortara kenduko ditugu izendatzaile guztiak, eta bigarrenik, emaitzak aztertu egin behar ditugula. Ikusi behar dugu, benetan soluzioak diran edo ez. Ze gertatzen da, zenbait kasutan ez dira soluzioak izaten. Horan hasiko gera, hemen adibide bat egingo dut, eta gero aurreago beste bat. Jarriko dugu denei izendatzaile bat. Honek bat behar du, eta aurkitu behar dugu MKT, multiplo komun txikiena. Zeintzu dira faktoreak? Hau da faktore bat, jarriko dugu parentesia. Hemen beste bat, horra hartu behar dugu faktore guztiak, ez da? Izango litzateke, isaken bat eta isa. Orduan, denei jarriko dugu MKT, isa, isaken bat, isa, isaken bat, eta isa, isaken bat. Hemenik honea zer egin dugu? Izendatzaileak ere biderrisa. Horran, goikoa ere egin beharko dugu biderrisa. Horran, hartzen du goikoa, isa gehi bat, eta egiten biderrisa. Bekoan biderrisa egin dugulako. Hemen, zerekin bidertu du parentesiarekin, isaken bat, horran, goikoa ere parentesiarekin. Lehen nozion, hau, horren bidertzen dut, honekin. Hemen zer egin dut? Guztionekin bidertu dut, ezta? Goikoa ere bai, horren jarriko dugu horrela, hiru isa eta isaken bat. Zer egiten dugu orain? Bai ezkerreko atala eta bai eskubiko atala, isaken batekin bidertu, horren telefon egiten dira. Eta aztekat parentesiak entzen. Hau, banatze da, hau ere bai, eta hau, egin behar da, dena denekin, ezta? Horran, hau izango zateke, isa berbi, gehi isa, berdin, hasiko garekin, bi bider isa, bi isa, horrein, bi bider ken bat, ken bi. Minus isa, bider isa, ken isa berbi, eta azkenik, ken isa, bider minus bat, plus isa. Gauratu, hau, errepasatu dugu behin baino gehiagotan, dena-denakin biderkatu inbar da. Eta azkena, gehi, hiru isa bider isa, hiru isa berbi, eta hiru isa bider ken bat, ken hiru isa. Orain zer egin bat dugu? Denak, ezkerretan eraman, ez da? Bigarren mailako ekuazioa izango delako, seguraski. Ez badiaten anulatzen. Orduan, hemen da berdintza. Orduan, pasatuko dugu horreak. Dugu, isa berbi, hemen dugu, ken isa berbi, eta hemen, hiru isa berbi. Orduan, hau zen bada, minus bat, gehi hiru, dira, bi isa berbi. Eta bestaldera pasatzeakoan da, minus bi isa berbi. Eta hemen dugu bat, bat ken bi, minus bat. Eta, orduan, hola jarriko dugu, minus bat isa berbi. Horren, guazen hartzea, lehenengo mailakoak. Hemen dugu bat, hemen beste bat, hemen beste bat, eta hemen beste bat. Bi isa, gehi isa, hiru isa, ken hiru isa, 0. Horrak hauek, desagertu egiten dira, gehitze zen bakarrik, gehi isa. Gai askia, minus bi, pase bat dut ezkerreko atalera, plus bi. Berdin, 0. Ekuazio oso atea zaigu, baina koefiziente nagusia negatiboa da. Orduan, ingo dugu denak, bider minus bat. Eta era hortara, lortuko dugu plus izatea. Denei ikurra aldatuko dugu. Eta 0 ikurra berren jarretzen du, orduan jarriko dugu. A dela bat, B dela minus bat, eta C dela minus bi. Horra hasiko geha isa berdin, minus baten aurkakoa bat, gehi ken, minus bat bider minus bat, plus bat, gogoratu, hau beti plus da, ken, lau bider bat, lau bider minus bi, lau bider minus bi. Eta bi bider bat, bi. Ze gelditzen zaigu hemen? Gelditzen zaigu. Minus lau, doken lau bider minus bi, zortzi dela, bat gehi zortzi, bederatzi. Zati bi, bat gehi ken hiru, zati bi, orduan, bi soluzioak izango liateke. Isa bat izango litzake. Batuketa, bat gehi hiru, lau, zati bi, bi,
eta bestea izango litzake kenketa. Bat keniru minus bi, zati bi, minus bat. Hau dira biak. Ikusi behar dugu benetan soluzioak diren edo ez diren soluzioak. Zer egin behar dugu? Ordezkatu behar dugu hasierako ekuazioak. Hemen. Ez hemen, hor goian. Ordezkatu ezagun. Birekin. Ea ezkerreko atala eta eskubikoa berdina diren. Hoi da lortu behar duguna. Orduan, isa kenduko dugu eta isaren ordez jarriko dugu bi. Bi gehi bat, zati bi ken bat. Berdin, eta hemen bi ken bi, zati bi. Aigai isa kentzen eta berilekoan bi jartzen. Gehi iru. Edo iru baten. Bi gehi bat, iru. Eta bi ken bat, bat. Berdin. Bi ken bi, 0, 0 zati bi, 0, gehi iru. Iru zati bat, iru. Orduan, hau, bai, bada soluzioa. Orain berdin egin behar dugu, minus batekin. Kentzen dugu, eta jartzen dugu. Isaren ordez, minus bat. Gehi bat, minus bat. Ken bat, berdin, bi, ken, minus bat, orain behar dugula parentesia. Hasieran baldin badago ez da beharrezkoa, baina ondoren baldin bada bai. Zati, minus bat, jarraitek parentesia edo ez, hori berdin du, gehi iru. Goazen ikustea, zer gertatzen den. Minus bat, gehi bat, 0. Ea behan 0 zen ateatzen. Minus bat, ken bat, minus bi. Bi, ken minus bat, da iru. Zati minus bat, eta hemen gehi iru. Zer bada 0 zati minus bi? 0, berdin, eta hemen da, hau da minus iru. Minus iru gehi iru, 0. Baita ere betetzen da. Orduan, bi soluzio ditu, eta konprobatu ditugu, biak betetzen dutela. Orduan, gogoratu. Hemen, ekuazioetan, lan gehiago dago, konprobatu behar dugulako, emaitzak benetan soluzioak diren edo ez. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?